Euskadi ingurumen eraldaketaren aldeko apustua egitearen adibide garbia da. Horri esker, Europako herrialde garatuenekin homologatzera iritsi da. Eraldaketa hori da, administrazioak, enpresek eta herritarrek azken 30 urteetan elkarrekin egindako lanaren emaitza. Eusko Jaurlaritzak, IOBE sozietate publikoaren bitartez, duela 15 urte baino gehiagotik hainbat ekimen bultzatu ditu, industria sarean ekodiseinua sartzeko. Ekodiseinua gauzatzeko, produktu baten ingurumen inpaktu guztiak aintzat hartu behar dira, diseinuaren lehenengo etapatik, produktu adimentsuagoak eta ingurumena gehiago errespetatzen dutenak ekoizten laguntzeko. Ekoizpen prozesuetan, ekodiseinua eta bizi zikloaren analisia txertatzeari esker, hurbilago gaude ekonomia zirkular arrakastatsu eta osasuntsu bat lortzetik. Basque Ecodesign Center, 2011an sortu zen, Euskal Ekonomiaren sektore gakoetako enpresa liderren eta Eusko Jaurlaritzaren arteko lankidetzaren ekimen gisa, proiektueko berritzaileak kontzeptualizatu eta gauzatzeko helburuarekin. Sektoreko liderrak diren eta nazioartean lehen mailan dauden 9 enpresaz osatutako zentroa da, arlo askotakoak, automozioa, energiaren eta telekomunikazioen sektorea, elikadura, ekipo ondasunak eta elektrikoak, edo energia berriztagarriak. Enpresa horiek honako hauek sortzen dituzte, 60.000 enplegu, 36.000 milioi euroko fakturazioa eta tokiko 10.000 enpresa hornitzaile baino gehiago. Gainera, Basque Ecodesign Center erakundearen barruan 9 klaster daude, ikuspegi sektoriala bultzatzen dutenak. Eta Eusko Jaurlaritzako sozietate publikoak, IOBE eta ESPRI, proiektua bultzatu eta koordinatzen duten erakunde gisa. Basque Ecodesign Center zentroaren helburuak honako hauek dira. Euskadi, Europako erreferentziazko eskualde gisa finkatzea ekodiseinuaren alorrean. Euskal enpresen lehiakortasuna sendotzea, industria mailan ekodiseinuaren aldeko apustu sendoa eginez. Produktu eta zerbitzuen ekoberrikuntza bultzatzea eta horretarako ingurumen jokabidearen arloko hobekuntzen txertaketa oinarri izatea. Eta ingurumenaren faktorea sartzea tokiko hornikuntza katean. Bere jardueraren ardatza proiektu teknikoak garatzea da, baita ETA-ak bultzatzea, negozio ideia berriak garatzea eta prestakuntza bultzatzea ere. Produktu ekoberritzaileak eta lehiakorrak eskaini ahal izateko dagozkien merkatuetan. Horren adibide dira hauek. CIE Automotive, automozioaren sektoreko munduko enpresa handienen ingurumen hobekuntzari egiten dion ekarpenarekin, piezak eta osagaiak ingurumen arloko hobekuntzekin ekoizteari esker. EDP, iraunkortasunari balioa eman dio. Iraunkortasunaren arloan munduko enpresa elektriko liderretakotzat hartzen da. Eroski, ingurumen hobekuntzak txertatuz bai Eroski markako produktuetan eta bai bere denden diseinuan. Euskaltel, ingurumenaren aldagaia herritarrei eta enpresei zuzendutako IKT-en arloko produktu eta zerbitzuen diseinuan txertatzeko moduaren adibide gisa. Iberdrola, sare adimendunen hedatzeko aurrendari gisa eta energia garbien munduko lider gisa aitortuta. Ormazabal, ekipo elektrikoen arloan ekoberrikuntzaren alde egiten duen apustuarekin. Orona, mundu mailan jasogailuen sektorean ekodiseinuko ziurtagiria lortu duen lehenengo enpresa gisa, ISO 14006 nazioarteko arauaren babesean. Siemens Gamesa, bere produktuetan bizi zikloaren analisia ezartzean eta ekodiseinua duen munduko lehenengo aerosorgailua ziurtatzean aurrendaria. Bizinaiz Estau, produktuen ingurumen adierazpenak Euskadin erabiltzen dituzten lehenengo enpresetako bat izateagatik eta bere produktuei buruzko ingurumen informazio gardenagatik. Europan, Basque Ecodesign Center eta beste 4 erakunde biltzen dituen ekodiseinu zentroen Europako sareak ekodiseinuaren gakoak egituratzen laguntzen du. Produktu eta zerbitzuen ingurumen diseinuak bultzatuz programa espezifikoen bitartez. Europako esparru horretan aitortu du Europako batzordeak Basque Ecodesign Center kasua arrakastatsua dela.
Euskadi, jasangarritasunarekiko konpromisoa.